askapena niretzat irakaspena izan da, arlo askotan. Alde batetik askapenak irakatsi zidan internazionalismoa zer zen, edo nola ulertzen zuen askapenak, internazionalismoa etzen kanpora begira erakutsi behar genuen jarrera paternalista bat, baizik eta elkartasun politikoa, eta ez norabide bakarrekoa, kanpora begira baizik eta norabide askotakoa, joan etorrikoa, ezta? Lehenik eta behin ikuste dut, sentimentu bat dela, zentzurik onenean aipatuta eta barnean eramaten den zerbait gero garatu behar dana norberaren ekimenez. Zorionez, bueno, bizi izan dut iraultza prozesu bat, lehenengo eskutik, aukera ederra izan dut parte hartzeko, dinamika ezberdinetan, Karakaseko dinamika politiko ezberdinetan, batez ere 23 de enero auzo borrokalarian, ezta? Internazionalismoak gaur egun langile bezala eta langile klaseari begira izugarrizko garrantzia daukala, momentu honetan Europan pairatzen ari garen krisi kapitalistaren ondorioak argi erakutsi dute internazionalismoa herrien arteko samurtasuna izateaz gain herrien arteko beharrizana eta herriok behar dugun eta langileok behar dugun zerbait dela. Prozesu berri honetan kanpoko jendearen elkartasuna eta laguntza eta babesa beharko dugu zalantzari gabe. Zaiak hori oso harri dauka, beti zaiatzen da beste borruken berri ez emoten eta guk Euskal Herritar gizara eta langile gizara inoiz baino garrantzitsuago da lehen eskutik beste borroka batzuen berri har dezagun eta gero Euskal Herrian azal dezagun eta aldan neurrian beste herri batzuekin bakoitzak bete tokiti baina batera jo dezagun. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da segi.